Naizanen oien maizter, laster, bazter baten geldituko dira eta zer. Egun ederra izango dela segurua da, eta uste dut aurtengoak esangura haundia daukala, nahi bada politiko fuerte batzuk, asteko Iruñan izatea finala, eta bestetik dudarik gabe lehenengo aldiz hiru emakumezko hariko geralako kantuan, eta uste dut horrek esangura politiko haundia daukala, ez niretzat bakarrik, ez emakume ontzat bakarrik, baizik hemen gauden 8 ontzat uste dut, eta berso gintzarentzat eta kultur gintzarentzat oro har. Udalak Euskaren nazioarteko eguna ospatu nahi du. Gaur, programazio euskera zabaltzen duten ikusentzunezko tokiko komunikabideak ditugu protagonistak. Zorionak Bizkai Irratia, zorionak Bilbao Hiria eta Hamaika telebistari ere zorionak. Mila esker. Euskera normalizatzeko eta euskal kulturaren sustapenerako Bilboko herritar guztien artean egindako ekarpenagat. Oroigarri moduan Dariurzaiek egindako grabatu bana jasoko duzue. Grabatu honek hain gurea den zirimiria islatzen du. Zirimiria Bilboko kaleetan, euskera zirimiri ezelakoa izan behar da. Bilboko kalean guztiz behar ditu. Eurize da, eurize da. Hemen ikusten dozu esarize, superpolitze zirimirize da, bale? Gure esaria. Bilboko zirimirize, bitzu, beze zurbildu, eske ikusi mira hurbiletik. Papel simple bat emoten dugu, baina ez sopolita. Nik ikutzen dut eta emoten dugu, ez dakit, eske Nikolako, bai, zirimirize ikutzen nauela. Bai, gustitzen hau. Ui? Jo, kolpez kolpen gaude, nola nabaritzen da, hortxe. Bat aitortu behar dutzuet. Eski super urdurina ozenaz, super fan, naro aiturrina. Niri piloa guztetate. Eta nabilitzaroten, ze, klaro, eski danak naditzi ez gauzak aldetu inakitan aroari, eta dauz Bizkaia Irratigaz, Bilbo Hiriagaz, eta ni hemen, itxaroten, eta nau, ez dakizu esan. No, hemen nau, neure idolagaz, nire jainkosagaz, naroa, ez dakit, eski barkatu, super urdurin nau. Eski lehen kamarari aitortutzat, eski niretzeko dana zara naroa. Ez dakit, ezai guzumez ez zer sentitzen dozun zuk sari hau jasotzerakoan. Ieko neska honek nauka onaino nauka. Jakin dezazuen, ni naizela, bere fan handiena. Zer suposatzen duen, zuentzako dela. Neskak, zuek horratzean zaudeten horrek lana egiten duzuen guztientzat, zuentzat, hor grabatzen aizen horrentzat, zuentzat dela sari hau. Eskortea batara, eske naro, aiturrik esan deu sarizi niretzako dela. Ez, baina benetan, sarizea ondo da, ilusioa aportetan dugu guk Hamaikara, baina eskatu beste sari mota bat, zer nahiko zendun, beste sari mota bat, zirimirize politze da, Ikusi dugu lehen, polipolitze dela, baina beste sari mota bat? Hambre, tesak eskatuko luke Satisfyer bat, Mirenek eskatuko luke Kariben opor batzuk, ekiz eskatuko zenuk, ezuk? Ez dakiz zerreta, zuk, Jenny? Nik? Bai. Holan, zuri atrapastazo. Baina, zuga safari bat? Bale, nerekin afari bat. Bilboko udalak afari bat, ordainduko dozku? Gaur pasta batzuk eta txokolate bat eman digu, ojo. Ze gozo, ez dugu proba, baina gozo egondi. Hau berriruni, eski, klaro, ez dut konta, baina, inak erien bitzat elkarrizketi, Eta, eski,
berak ordaintzen dozte, ez dakit. Zerin bikotan, ez dakit zezan, ez dakit, ezke itxura honak eukibider dotaz. Itxura honak. Karo, nire nagusi da. Ezke, honek gauza niri bakarri pastatez. Mentze gauz, amaikako nagusi zegaz, Iñakigaz, barkatu kostazu Iñaki, baina eske urturi nauz, karo, zu nire nagusi zara, eta ordaindun biztazu, eta holako elkarrizketak eitzie, urduritasuna motezte, bale? Baina, bueno, Iñaki, zuretzako sari hau, zer izen da? Musu bat, izan da musu bat bezala. Baina musuaz gain bestelako gauzak ere nahi zaititugu. Adibidez? Bakizu, maitasun guztiak diruarekin nahasten dira, eta guk dirua behar izaten dugu. Tamalez, bizigaren gizarte hontan dirue garrantzitsu da, orduan diruzko saritxu bet be ondo egongo zan. Bueno, aitortzak ondo daude, baina bestelakoak ez dugu aukera galdu behar, gu behar ditugunak ere eskatzeko. Mesedez Bilboko ikusle guztizek bazkidetu amaikara, eta horretaz gain Bilbo, mesedez, diru apurtzu bet. Ilusioa badekogu, baina dirue bierdako. Gaur egun danetrako bierda dirue. Eta, ia maieran bazkaldu nahi dut, eta holako gauza. Nik enkargatua izan nahi nuen, baina denok izatez jaiotzatik. Puta seme batzuk besterik ez gara. Pensulareskin hasi nintzen oso gazte biziotan. Gero mazortzi zigarroriak paketeko idealeskin, baina la vida zegoa zerak ezan ez zuenez. Gure lesalerdoa, eta gara mairurteko erozain umek. Biba jaten duta bere ala klaseko kide guztiek proba dute. Seduk hause, destinu petrala hause. Kazetakapedia, Euskaldunak frogan jartzeko tartea. Zeri buruz dakite Euskaldunek? Euskaldunontzat kultura garrantzitsua alda? Guzti hau jakiteko? Ikertzeragoaz. Orain honetan Durangoko azokara hurbildu gara. Zorioneko gu horrelako azoka bat izateagatik. Zergatik gaude hemen? Kazetakapedia egiteko. Eta kazetakapedia orain honetan zergatik hemen? 11 eskuzabal etorri zaigu. 6 sarrera zozkeratuko ditu atortzurrokerako. Atortzurrok betan da! Abenduaren 17an izango den atortzurrokerako. Atortzurrok betan da! Hemen dagoen jendea, Durangoko azokan dagoen jendeak, jakingo alditu kazetakapediako galdera guztiak? Hementzeko gu lehenengo lehiakide eta ikusiko dugu, ia galdera batzuk badakizen. Ia, zelan deitzen da Katiburen diska berria? Sukarra. Hola, distopikala. Asa, ondo! Nigaz nahi dugu geratu honek tipoak, Gatiburen diska berria nola du izena? Justo Gatibu txarto, Ideiarik ez? Buf. Salto. Gatiburen nik ezak. Tegit. Zer?
EH diskopi... Oso ondo, txalo bat, honentzat. EH distopikoa. Distopika? Oso ondo, badaki. Zelandeko izenburuen ere Ibarzabalen liburu berresek. Ba, justo, erosi berri dekot, trampa itxen ator, topeta. Bar Gloria. Hau da, ez? Horreko gu nerea Ibarzabal. No sé, Bar Gloria! Bai, Bar Gloria! Bitu ikusi nula erosteko, baina izenburua da... Baina bakizu nor da nerea Ibarzabal? Noski, Nor da? idazlia. Oso ondo, liburu bat indo urtuen idazlia da. Ez deko izenbururik. Norena da? Tan. Adorek hemena kuraia? Azokan ikusi bihar izan dozue? Ez dakigu. Bala, kero. Zea maiz, neskak, zea maiz. Zea maiz. Bai! Zeta gazazten da? Zetak. Zeta gazazten da. Zeta zazten da. Zea maiz. Oso ondo! Eske, benetan, listak dira da. Marinela maite dutaita. Azken galderi, bera dalako eta sarrerak lortuko deuselako. Lehen, 40 minutu rock zelan eukiban izena? Kalera rock, jeda de badekogu. Oso ondo! Nokira basi dota. Sarrera bikoitza, berantzako. Ostras. 40 minutu rockera atorzarien onoz? Ez. Baina bakizu hemen ospatzen dela, Durangon. Eta lehen zeizen eukiban? Kalera rock. Oso ondo! Nik uste honek bebai, sari zeira bazea bera, ez da. Bai. Zenbat taldek joko dabe atortzurroken? 6. Abenduak 17 da? 17? Oso ondo! Jo, eske, ze ondo, eitzen da honek neskak, Baitzu, lehenengo biderra da azokara datozena, eta gainera, eske danak asmatu da, bezasik ez zuentzako dire sarrerak! Ez da bezin ezten baina egizeta. Imeie, berori. Horrengo lehiakite bat topa dugu. Ia, lehenengo galderi itzari? Mesedez, erantzun goztazu? Badoie. Bale, Alex Sardurintzat mezu bat. Milaka pertsonen aurrean biluztea ere indarkeria da. Hementxe gaude Jennyrekin ikusten dugu pixka triste dagoela. Ez dakigu ze gertatzen zaion. Jenny, ze gertatzen da? Apa, baitzu eske apurtzu bet arduratuten hauze. Jennifer Lopez naz, eta beti nauni galderak itzen da niri inok ez tostez galderak itzen. Askota galetu dugu izan dugu, ez? Hausnarketa, Eta nik dinotzut atortzurrokeko galdera guztizek asmatuko nabezela. Baina guztizek, Zer? Ez da nik idatzi dotezelako, dakitezelako. Nahizu sinatzia. Mon boligrafoat eta hemen gidoien sinatuko zut mesedez. Zorionak be! Zuengatik! Mi esker. Eta tarte laburra hau azkar batean aprobetxatzeko, guazen hasteko eta hoin Donostia aldera izan ere turistak entretenitzeko behira zer nolako zerbitzua kontratatu duen Eneko Goia alkateak ikusi eta batez ere ikasi. Hori
Donostian, eta gauza gehiago ere badakartzagu izan ere, aizue, zer nola dagoen politika gintza, gero esan aspergarria dela, goazen Nafarroako parlamentura. Leía Abdel, en árabe la Declaración Universal de los Derechos Humanos cuando irrumpía en el hemiciclo encapuchado lo que parecía un agente del CNI. Lo que ha pasado a nuestro compañero Abdel es lo que sucede cada día en las calles de Iruña, donde las personas migradas no tienen los mismos derechos ni la presunción de inocencia que las autóctonas. Esperemos que la actuación nos haga reflexionar sobre este asunto. Gusten duzue, gure terapia dela tarte hau, eta terapiarekin segiz, aizue, erridikulua egitekoak izan bat egin dutela eskuin muturreko aipatuko ez dugun alderdi batek izan ezi, gainerako guztiek Gasteizko ganbera gizara joa, mesedez, zain du gure instituzioak favorez eta mesedez. Serio, korritu inaiz, ez da broma. 86 eta 11, bestela, honek gehiagirako man dezake, beraz, busti behar izan dutenak, ez dugu parik egingo gainera esklerosi anitzko hitza, zama daramazuen guzti beraz, gure elkartasuna baitaren hemendik noski baiet, busti behar izan dutenak, gaixotasun hori pairatu bakarrik gainera preso segitu behar dutenak. Euritan dantza, kalire. Euritan dantza, kalire. Hauek bai busti direla ez da, eta busti direnak noski baiet berriz ere Nafarrak. Abiadura handiko trena eta galtzada erromatarra, ez dakik oso ondo azpiegiturari dagokion, motel dijoalako, azkarregi eta ez dela inora helduko, diru asko batik akaso. Salatu nahi dugu nola gaur egun hainbat motatako krisiak bizitzen ari ditugun momentu honetan, bai ekologikoa, soziala, ekonomikoa eta bar, nola azpiegitura mota honek jarraitzen duen jasotzen diru mordoa, ez? Une honetan zehazki, Nafarroan 71 milioi euro, estatuak Nafarrora bideratzen duen aurrekontuen 160 eta EAEn 151, 385 milioi euro, ez? Eta salatu nahi dugu ez dela euro bakar bat bera ere bideratu behar azpiegitura honetara,
hainbat txosten ekonomikok eta fiskalizatzailek erakusten dutelako azpiegitura honen errentagarritasun sozialik eza eta sortzen dituen bestelako hainbat kalte. Eta nola diru guzti hau uste dugun bideratu behar direla behar duten beste hainbat sektoretara. Direla osasungintzako hainbat alor, hezkuntzako beste hainbat alor, gizarte zerbitzuetara, hainbat motatako pentsioetara, beste hainbat sektore preskarizatutara, kulturgintza, euskalgintza, sormena, zaintza arloa eta beste hainbat. Gauza gehiago badakartzagu eta seidan berriz, badakizuen Irati filmaren oso fana garela, ezta? Fanak eta sustatzaileak noski baietz, eta Irati filma azokan ikusi dugu, beste hainbat aurkezpen ere bai, baina bereziki azokan. Kriston Mark. Hori beraz, Irati filmaren aurkezpena Durangoko azokan, naizue, joan ikustera, ordainduta joan edo pirateatu nahi duzuen baina ikusi, eta Irati filma zitzegin ze merezi du, eta hau ez da izango edonolako kontua. Ben barrezari dira kontatuko dizugu beste momentu batean. Zergatik izan den, edonola ere, ertzainak astauronetan, urtarrilean, jaio ziren tokian hilko direla, eta bar. Guk argazki zahar batzuk berreskuratu ditugu, Hamaika Telebistan ia esklusiban eginen garekoak direlako, baina izue. Guk telebistara ekarri ditugu eta beraz telebistako esklusiba geurea da. Tira, aizue, badakizue aste honetan mendiaren nazioarteko eguna izan dela, etzen egiten, ezta? Bueno, igual dio, ze guk halako bilduma eder bat egin dizuegu, mendia hor dagoela akaso uste duzu nontzako, edo ezagit hemen ere zerbait gaizki esan dut? Bai, ez, ondo digoa dena. Bueno, bukatzeko, mendiei buruz hitz egin dizuegula, mendiak, paisaiak, eta aste honetan sare sozialetatik arrantzatu ditugun beste hainbat kontutxo negua agertu delako. Oin nire etxe maitea